Nik uste hasieratik izan dela, baina, bueno, bagoaz baita ere, gero eta modu kontzientiagoan edo horren aldeko apostua egiten. Eta ez bakarrik ziurtatzen adintarte guztientzat eskaintza badaola, osea, baita ere, adin guztietarako balio duten ekintzak antolatzen saiatzen nahi geha baita ere. Lehen igual gehiago zen, bueno, aurrentzat ipuin kontaketa bat, gaztientzat idazketa tailerra, adibidez, oierrek gidatzen duna, eta helduentzat badia, ez? Bat baino gehiago, eskaintza bat baino gehiago. Aurten, ja saiatu geha pare bat emanaldi ditugu, adintarte zabal bat, edo, bueno, denentzako moduko emanaldiak dianak, pare bat, eta orduan horre bado, ez? Nahita egindako, bueno, esfortzu bat, literatura partekatzeko baita adin desberdinen artean de aldi berian. Ze bestela askotan adinean arabera sailkatzen den mundu bada literaturana, baita argitaratzen denean de seituan galdetzen dizut, eta hau zeinentza da, ez? Ze adintarte. Bueno, guk nahi dugu literatura partekatu adin belaunaldi desberdinen artean de, eta gozatu, eta uste dugu indaitezkela gauzak, eta, bueno, probatu ingo dugu aurten, eta ikusiko dugu zen gozateatzen den.